Kaixo lagunok! Bueno, gaurkoan Gasteizera etorri gara egu berrion makus ikuskizuneko kartelak jartzera hirian zehar. Hori da, gurekin etorri nahi duzue? Noski? Guazen. Gasteizera iritsi bezain pronto tranbia hartu dugu hirigunera gerturatzeko. Aukera bikaina da hiri barruan mugitzeko. Behin, hirira iritsita kartela jartzen hasi gara. Hori bai, arazoren bat edo beste izan dugu zeloarekin. Ups! Bueno, gutxi gora bera. Ez pentsa kartela jartzea lan erreza denik. Hiri guztia zeharkatu behar izan dugu eta izue, atxedenerako tarte bat gustura hartu dugu. Eta behin lanak amaituta, Gasteizko tranbia hartu eta etxera joateko ordua da. Lan bikaina egin dugu gaur. Aizue, hemen izango gara Europa jauregian zuen zain urtarriaren 4an. Hori da, arratsaldeko 5:00, etorri animatu. Agur. Laster arte!